Kontsumismoan erortzen gara, normalean garai honetan, eta ikasi behar dugu baita ere, berapenak baliatu ditzazkegula armairu zentzudun bat osatzeko. Ze importante hori. Claro. Zenbatek eta zenbatek oraintxe pentsatuko dute, nire armarioa ireki ezkero, badaude iazko berapenetan erosi nuen alako bat, sekulan jarriz dudana. Eta seguroski etiketa prezioarekin oraindik zintzilik eukiko du. Neri hori noizbait gertatu zait, eta hortik ikasi dut, ez? Nola joaten garen ikusten dugun, ze polita, erosten dugu, eta ez dugu pentsatzen erabiliko dugun, zertarako dira berapenak. Markek gerora saldu ezingo dituzten gauzak gainetik kentzeko, hortik dator azkenean zikloa, orduan. Zer saiatu behar gara erosten, gure armairuan gerora erabilgarriak izango diren jantziak, oinetakoak, berokiak, benetan, armairuan zentzu bat. Claro, baina horrelako pistak nola izan, jokin ikusita bat, ze jokin ematen ezkigu pista horiek, zorionez, gero zertzela da horiek edo bilatu egin behar direla, ez? Noski, egia da, geroz eta ohikoagoa da sareetan horrelako tipak, postak eta ikustea, baita aldizkarietan, ez, nola aprobetxatu berapenak zure armairua ondo osatzeko, baina hor kontutan uki behar dugu baita ere bakoitzaren estilo propioa. Alde batetik, fashionistagoak garenak gaude, eta bestetik, klasikoagoak. Klasikoagoak edo joerak... Gusturik gabekoak. Ez du zertan gusturik gabekoa izan behar, baina joerei jaramon handirik egiten ez dieten pertsonak, orduan. Zer gertatzen da bioietan, erosketa mota ezberdina izango da. Bietan berez erosi beharko genukena da, armairua osatzeko kalitatezko jantziak, hor normalean gomenigarria da, beti behar ditugun jantzi horietan inbertitzea, merkeago lortuko ditugulako, zapatak, berokiak, barruko arropa, txorakeria bat dirudi, baina barruko arropan... Inbertsioak direnak, ez esaten dugunak, honek beste bospasi urte baterako balioko dik, eta gero, bestalde dago, fashionistain munduan, hor ere, saiatzen gara, zer etorriko den ondoren, hori erosten, ez? Ze, askotan ikusten duzu, ze polita, zebra estampatua duen, jakau erosiko dut, baina zebra estampatu horren joera momentuan bukatzen da, horregatik ari dira saltzen. Orduan, zuk zure armairura eramango duzu, eta hortik bilabetera, bertan geldituko da betirako. Gero esperantza behar bada hemendik 10 urtera berriz ere modan jarriko dala, baina ordurako arazo izango dugu tailarekin, ez digula balioko. Eta kalitatearen arabera ere, agian ez dagoelako jantzteko moduan jantzi hori. Eta gero kolorena. Hor garrantzitsua da ere bai, ze bestela beti kolore berdintxura jotzen dugunok, ez? Beti beltz edo urdin dugunok, tarteka esaten duzu, kolore pikin bat jarri behar diot armarioari. Eta justu jartzen duzu, laranja, eta bida, laranja ez, daton urtean ez. Orduan, hor ere... Egia da, badaudela kolore neutro batzuk, eta horiekin lur koloreekin, berdeak, txuriak, beltzak horiekin jolastu daiteke beti. Gero, urtea bukatzen denean, beti dator pantonetxa, eta hauek dira urteko koloreak, morea... Orduan, hor, kolore horietan jarraitzen bagara, gainera oso tono zehatzak dira, hasteko kombinatzen ez dira beti erresak, eta gero badakigu 6 hilabete izango ditugula hor, eta badoazela, orduan. Horrelakoak saiatu osagarrietan bilatzen, edo gauza harinagoetan, balkandora batean, galtzerdietan, nik galtza more batzuk erosten baditu, eta urten modan daudelako, zenbat erabiliko ditut ondoren? Oinarrizkoenetan alegia, segurura jo, eta beltza edo txuria edo alakoak, ez? Eta gero ja... Hor beste mundua dago, kolorimetriaren mundua, hori aztertuko dugu. Hori daltonikoak garen ontzat eta ongi dago.